Azaroaren 25 indarkeria matxistaren aurkako eguna da nazioartean. Euskal Herriko eta munduko kaleak berriro batera dira gaur arazo honi aurre egiteko. Bizi dugun egoera oraindik larria da eta. Gaur, azaroako 25 kalean bilduta, Zumaia, Getaria, Zarautz eta Orioko hezkuntza komunitateko kide guztiok eta udal ordezkariok gizartearen aurrean berriz adierazi nahi dugu, ez dugula indarkeria matxista onartzen eta guztiz gaitzesten. Ezin dugu ikusik geratzen justiziaren aurrean. Ezin dugu indarkeria matxista onartzen. Gizarte parekidea eta justua nahi dugu. Eta hori aldarrikatzen dugu gaur ozen, kalean, eskolan, etxean eta lagunartean. Emakume askok egunero pairatzen du injustizia eta bazterkeria lan munduan, gizartean eta etxean. Emakume askok ez du bizi parekidetasuna, lasaitasuna eta askatasuna. Baina guk aurre egingo diogu egoera hori. Asko dira indarkeria matxistak eragindako biktimak, baita gure inguru hurbilan ere. Zumaia, Getaria, Zarautz eta Orioko hezkuntza komunitateko kideok berarekin gaituztela esan nahi diegu emakume horiei guztiei. Emakumeak sufritzen dituzten giza eskubideen urraketa larrien aurrean, guk aldarrikatu nahi dugu tratu honetan oinarritutako gizarte baten aldeko apustua egiten dugula. Gure gizartetik jazarpenezko jarrerak betiko desagertzeko eta tratu honetan oinarritutako bizitza eraikitzeko, parekidetasuna landu behar dugu, esparru guztietan, eskolan, etxean, kalean. Aurreko guztiaren argitan, gure herrietako hezkuntza komunitatea osatzen dugunok, ikastetxeak eta udalak konpromiso hauek hartzen ditugu. Konpromisoa hartzen dugu gure eskola guztietan hezkidetza lantzeko eta tratu onak sustatzeko pertsonengan oinarritutako hezkuntzaren alde egiteko eta indarkeriarik gabe bizitzeko eskubideak gauzatzeko. Konpromiso hartzen dugu pertsona guztiak errespetatuz eta elkartasunez tratatzeko guztiok daukagun eta eskubidea aske eta lasai bizitzeko. Errespetuak izateko eta aukera berdintasuna gozatzeko. Konpromiso hartzen dugu gure herriak eskiditzearen balioetan oinarrituta eraikitzeko eta tratu honean sustaitutako kultura, gizartea, ekonomia eta herrigintza garatzeko. Konpromisoa hartzen dugu egunero herriko gune eta ekintza guztietan hezkidetza eta bizikidetza sustatzeko, arautzeko eta beterarazteko, eta horren bidez gizarte eraldatzen laguntzeko. Guztiok